Gure Euskal Herritik Ameriketara zenbait euskaldun gazte pozez joaten dira. Gurasoak utzita ondasunen bila esanaz, ama, laster etorriko gera. Egin ama tristeak damuzko negarra, ontziak honezkero pasazuen barra. Izkutatzen danean agiri ez dala zeinek daki, ai, zer dan ama baten pena. Ez pentsatu handanak aberaz dirala, pobreak ni bezala milaka bat dira. Aradi joazenak ondasunen bila gutxi itzultzen dira, beren sorterrira. Eman adiskideak munduari buelta, hau baino lurro berik, inun ere ez da. Eta zerutxoren bat bilatu nahi bada, hemen bertan ditugu Donostita Deba.